Arrantzaldia ez da gure itsasgizonek nahi bezain oparoa izan orain arte, baina azken bolada honetan sardinak eman die arnasapur bat. Ondarroan 900 tona porturatu dituzte azken astean. Bertan izan da Amana Ibañez. Sardina freskue! Azken aldean behin da berriz ari da errepikatzen irudi hau eguraldi onaren ondorioa da. Basurako txalupa joan etorrian dabiltza sardina freskoa ekarri eta karri. Eusebio, zelan dator sardina aurten? Aurten politxo dator. Ezale, kosteri normal baino harina zire, atuneti eskasa izan dela. Obazak aurten, hain kostera txarrak undan atuneti, baforak aziri zabaltzen da bilatu, frantzio kostan da, bueno, de momento gauza politxo horuz. Honek badakizu zengo daben, itxasua behustu. Ba ez zen sardina eta zenbat ekartzen da zela zari eginda da bizen. Gaur zenbat sartuko dizen, ez dakit, 20.000 kaja ero, hor da zamentata. Gero hortik horrezku, euskalo. 1000 kaja hartutxoz, 1000 kaja. Ez da larregi hori ala. Keba, ondion asko gehiago hartu bihau. Jentia ez da nekatuten horren beste sardina hartunde? Ez da negatzen, hoxiralako bakarrik iraitxe sardini, Besti, kosta guzti, amendik hazi, Ondarra betxik eta Espaini guzti itxitzera, sardinak ezilegi atrapa. Oain amagoz bat egon, karua eguan euro baten bueltan da euro bat eta 10 baten, gaur ekusizun egin maure, preso, 0,82 da 86 da. Los precios... ¿Cómo están? Bajo. Kalidadezko sardine da bizartzen? Kalidadi bakar behorrek, baina euro konpradorio gondikan handixagoa nahi dabe. Sardina guztetan datzu? Bai, baina txikixe. Hau handi xauiz. Hala konta bazu, txikixe. Txikitxo guztetan datzu? Txikitxu, hori bai. Sardina handi ez. Gara nukaztek ez da zaben da. Eta zuzelan jaten dozu sardinek, Eusebi? Nik marinata be bai, eta frejite bai. Da erreta bai, eroseta. Ba erreta, batzuetan erreta eta zutzatzen pregiuta. Bihotza behintzat osasuntxukiko, zuze, diner sardine hona dela bihotzantzako ez da? Lehena txarra zen, berdela bezala, eskasa zen da, gero medikuak ona dela. Guri eskame urten gozko arraina jaten. Eta pentsa, zelako zerezan amaten ari den Ondarro azken aldian, Errusiako telebistako lankideak ditugula hemen, Max? Pues estamos aquí para grabar cuando llega un barco con sardinas, con muchas sardinas. Sí. ¿Y te gustan? Sardinas, pues a la plancha, claro.